Eskerrik asko aurrena Ordiziako jakintza ikastolekoei, ogabakoak aukeratzeatikan irakurketarako. Eta nola ez, pozik ematen diot, hasiera nire liburu horri, zuentzako. Hobeto esan da, pozik emango ditugu bilok, hasiera ze nire sekur honek argi du izena, eta benetan argila da, oso ondo irakurtzen du, eta orduan nahi nuke behaztia eta nik segitzea. Beraz, argi aurrera, irakurri hasiera eman obabakoaki. Bai? Oso ondo argi, eskerrik asko zuri ere eta oain ni jarraituko dut. Ez pasaizik inporta. Zu bitartean, segi lanian, oain arte bezala, segi pentsatzen, bai? Gero arte. Obabakoak lehenengo zatila edo ipuia, Kamilo Lizardi, erretore jaunaren etxean aurkitutako gutunaren azalpena. Iskribuak 11 orrialde ditu, holandarra deitzen den tamainakoak, eta soilik alde batetik daude idatziak. Gehien zuenek, zeuden sotoaren ezetasuna adala merillo, ezabaturik daukate goi parteko zenbait lerro, eta lehendabizikoa urte guzti horietan lurra ukitu zehondearik, irakurtezina bihurtu duten mantxez beteta dago. Datarik ez daraman arren, erretorearen gutuna 1903 eta 3koa bide da. Izan eze, Obaba herrian 3 urte daramala adierazten du sinadura aurretik erredataturiko agurrean eta Kamilo Lizardi, aladillo behintzat egun erretore denak, mendearen hasierakin batera egin zen bailara horretako herriska eta auzo guztien kargu.